izan ordon. Zapatai ez, ez ba. Da abarkaik ez, abarketi asko kastatzen zan asko, eta zep, buuu, da ine bai, eh? Ine asko. Ez ba, orduan asko eta zian, dan abarketi zan ba. Zatik, horrego izena, bilar pakatera. Kalin tailera horte zin, orduan. Han ez ezin joven, abarketan formako, ozera, trentzakin, abarketi da azpixia. Orduan, asko eta beti hain zan, bai trentza, bai ari, bai tela dana. Gu betien nun telia aharketian, arixe, txortako, eta aharketako trentzia. Trentzire bai. Bai, gero arekin urdiro egin zehaitzezan, aharketia. Batzu tai randu zen horrek, beste txillo, beste familiarrak, da nago zen. El año 42, asko egin zen, 54 talleres, galbarkataz. Gizonak zoro josten egizeben, zorue, abarketin zorue, makinetik ertetzeu la zabala. Da gizonak ematez esan muturre kuadraue, atzie erredondue hola, forma hoxek gizonak ematez izkon ez denakin. Abarketi esi zaukebenak ematez eben zorue, da gero telie, ebeite, da tela hori josiber. Argimutei ipini erdixen da, ipini kandelian da, abarketan danok, bueltan jarri, eta erreportaketan. Abarketai zorukin tela gozten. Tako gaitegen duen etxeak ari, gehoteli jozitia, atzai haman. Da hor duen, asko etzaren patzen, baina ez zozen pago etxizaren, da zozen karmala, atatxizan. Ni bizimoru orte txikitadet, erreportaketan. Makina taldiz, eskola, umiek kuteako, goizeko bosteterritan jaiki, eta dozenie inuen. Dozenie izetezan amabikue, da gero haure ematez soen ja, atzea eman dako tokisei. Oseak, jozik eta gero ez dakiz zepatze soen. Dozena batek, kolore batekoek, o beltza, urdine eta gorrizere bai. Makine bat izetezan, abarketi zartzezana, geho jostarratza hundi batekin. Izetezan, holako egurrezko zea bat, hau baina hundi xoe, da gero hemen tente, da gero hemen erdixen zartzezan abargetie. Eta jostarratza hundi batekin jostezan ba, albue, eta honekin bultzetxezitzekon. Eta hau brillo bat eukitzezun honek, zapatil izatezitzekon honi. Da hau eukitzezeben, abargetitzezebena, baina ezan behar urrezku zala. Jardunen, jardunen, jardunekin. Garai bat hemen askutu zen, hor plaza erriko zea hortan jendie, erreportzaketan da txortan da asko ikusetan. Girak, kaletan, kale bazarretan, abarketan jendie, da batzuk eta besta batzuk, hoxten. Ego alde hona aldi mazan, eldi kalik jaion zuen izatei behar dago, alde bizta dena jendiana lanin kanpuen. Neune etxe baten juntatzen, baina udean da San Martingo puzketa baten zemat barre hindi gauren jangoikua garri daki. Kuadrillez juntatzen zen, abarketak bazen, zeiderki.